borrokan beti kalia. Pentsatzen dugu asko gehala, eta askoz gehiago izango geha. Gaur hemen, dazteu, Euskal Herri osoko jubilau pensionista emakume eta alargune batez ere, behantzako txalo txiki bat. Beno, nola moldatzen nahi zen. Euskadiko pentsiodunen mugimenduaren izenean, La Sozialaren Kontseilu Orokorrean eskertu nahi diogu eman digun saria. Horren bere baitan, baidakar milaka eta milaka pentsiodunen 14 hilabete hauetan gure aldarrikapena alde egin dugun borrokaren aitorpena. Era berean, saria bada ere, astelehenero kalera ateratzen garan emakumekiko onarpena. Ikusezina agerikoa eginez, eremu pribatutik errealitateak lau pareta artetik atera baitira. Miseriazko soldatak desestaliz, agerian jarriz, eskutuan zegoen ura eta komunikabidek ere haren berririk ematen ez zutena. Banakako suminduratik sare kolektiboa osatzeko gaitasuna eduki dugu. Ta hori da mugimenduaren indargune handiena. Erresilentziarako dituen faktorea kontuan izanik. Honako izaterako aniztasunaren errespetua. Alderdikoia ez izatea. Eta sormenez ekintzak planifikatzeko eta antolatzeko herri bakoitzaren autonomia. Faktore guzti horiek eragiten dute mugimendua bizirik jarrai dezan eta aitortua izatea. Ez bakarrik gure herrian, baita Europan ere. Gure mobilizazioak balorean jarri beharko hainbat onura ekarri dituzten besteak beste pentsioetan KPI-aren igoera 2 urterako, jasangarritasunen faktorea atzeratzea 2023 urtera arte, lanbide arteko gutxieneko soldata 900 igotzea eta alarguntza pentsioaren kalkulua egiteko oinarri erregulatzearen eguneko 60ekin hartzea. Baina lorpen guztiak ez daude bermaturik. Gerora, esaterako, oraindik lortzeko ditugu urteroko KPI-aren balio handitzea eta pobreziatik irtetzeko 1.080 euroko gutxieneko pentsioa batez ere emakume dagokionez gu baiera gehiena sufritzen ditugunak. Gure ustez, pentsio apalean eta gainontzeko aldarrikapen sustraia ez dago behin eta berriz errepikatzen diguten likidezia izan. Aberastazunaren banaketan baizik. Dirua egon badago, baina gaizki banatuta. Justizia sozialari dagokion gaia da. Eta horregatik jarraitzen dugu gure eskaeratik. Ezigituz, Espainia gobernuari zein Eusko Jaurlaritzari beraiek baitute ardura eta gaitasuna pentsiodunok gutxieneko bizi baldintza duenetan bizi gaitezen. Bukatzeko, eskerrak eman sariagatik eta nabarmendu nahi dugu borrokatzen ez den guda dela galtzen dena bakarrik. Eta horregatik erabaki dugu borrokan jarraitzea. Gure eskubideak lortzeko eta horren harira deitu ditugu apirilak 13 eta maiatzak 11 manifestazioak hirigunetan Bilbon, Gasteizen, Iruñan eta Donostia. Eskatzen dugu, gobernatzen duena edonor dela ere pentsioa defenda dezagun. Euskadiko pentsio dunen mugimentua. Eskerrik asko.